Herriz herri biran dabil naia, gure herriaren etorkizuna orain irudikatzen duen aurra. Gaurkoan, Tolosan jaso ditu herritarron ametsak, ilusioak eta desioak. Nolakoa irudikatzen dugu maite dugun Tolosa eta maite dugun Gipuzkoa? Herri bizi bat da gure naia, bizia eta guztiontzat bizigarria. Lan baldintza eta erretiro duinak izatea da gure naia. Ekologian oinarritutako herria izatea da gure naia. Osasun sistema publikoa eta kalitatezkoa izango duen herria da gure naia. Euskara zaindu eta erabiliko duen herria da gure naia.